Kaixo, egun on guzti hori. Lehenengo hizketaldiaren ondoren, non Ainhoa Beola eta Peio Txandiano Euskal Egitasmo Nazionala eraberritzearen beharra saritu diren, lehenengo panel honei emango diogu bide. Lehenengo panela betik gora, eraldaketari zentzua eta norabidea emanez izenburutzen da. Eta horretan datza, Peiok azaldu digu nola eraldaketaren beharra atzera ezina den, baina ez da soilik zer egiten dugun, baizik eta zer egiteko eta nola egiteko beharra dugun ere. Honetan udalen papera erabakigarria da. Aurretik, Iruñean Joseba Asironek azalduko digun moduan egin genuen ez, aldaketaren gobernua ezarri genuen, baina pandemian ere ikusi izan dugu nola eraldaketa eman behar den eta horretan udalak erabakigarriak diren. Erakunde nagusiek duten ahalmenaz gaindi, udalak erakutsi dute erabilgarriagoak, eraginkorragoak eta herritarrengandik hurbilagoak diren erakundeak direla, ezinbestekoak dira udalak. Eta udaletatik Euskal Herria Bildu ari da gobernantza eredu berri batei ateak ireki eta bidea irekitzen. Horretarako gaur lau alkate edo alkate orde izango ditugu gurekin, lehenengo Joseba Asiron, gero ondoren Aizpea Otaegi, ondoren Iratxe Arriola eta azkenik Nicolas Blain. Joseba Asiron arituko zaigu Iruñean aldaketaren gobernua hitz egiten, nola anekdota saraindi aldaketaren bidea urratu genuen. Joseba bera ikastolako irakaslea da eta Iruñako alkatea izana 2015-2019 legegintzaldian. Historialaria da bera eta historia zalea ere. 2015-an Euskal Herria Bildu heldu zen Iruñako udal gobernura eta Iruñako udal gobernuan lau urtez aldaketaren gobernua egin genuen, aldaketa ezarri genuen Iruñean eta gainera udal politiketan ere aldaketa abiarazi genuen. Horretaz arituko zaigu, Joseba, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, pues lehenengo eta behin, noski, pues azaldu behar dut oso pozik, nago hemen egoteagatik eta are gehiago panel hau zuekin partekatzen. Bigarrenik, esan egon gara pentsatzen buelta asko eman dizkiogu gaurko topaketa honi, eta ia ze izan altzen gure ekarpenik interesgarriena, eta azkenean erabaki genuen behar bada aberasgarriena izan daitekela, egitea gure esperientziaren kontakizun kritiko bat, ez. Eta bueno, hortan sartuz badakizue lehenengo udal hauteskundeak izan zirenetik, 1979-tik, 2019 arte 40 urte pasa zirela, eta Iruñari dagokionez, 10 legealdi horietatik, bitan alkatetza egontzen PSN, PSOEren eskuetan, eta beste 7 legealditan egontzen eskuinaren eskuetan, ez, 28 urtez osotara. Eta testu inguru horretan iritsi ginen gu alkatetzara 10. Legealdian. Noski lehenengo alkatetza abertzalea eta benetan eskerrekoa izan den lehenengo udal gobernua. Baina noski baldintza oso gogorretan iritsi ginen, kontuak nahiko konplexuak ziren, hasteko osatu behar izan genuen udal gobernua lau indarrez osatua egon zen, guk gure 5 zinegotziekin, baina geroa bai, bere 5 zinegotzirekin, Aranzadi, 3 zinegotzikin, eta izkierrezkerrako zinegotzi bakarra. Suposatu dezakezue, testu inguru horretan, gehiengoak lortzeak zer suposatzen zuen, guk 5 boto genituen, baina 6-etik 14-era, 14-ak ematen baitu gehiengoa, zenbat, alegin bertziren zenbat atetan, jo behar genuen akordioetara iristeko. Ez hori izan zen lehenengo arazoa. Bigarrena dudari gabe, gobernu esperientzia eza, baita ere, oso garbia zegoen. Baita ere, erakundeen erritmo motela, batez ere konparatuta jendearen ilusioarekiko eta sortu ziren espektatibekiko, eta azkenik, baina baita ere oso importantea, botere faktikoak Nafarroan oso importanteak dira, ni bi aipatuko ditut, batetik Diario de Navarra, oda Nafarroan mugitzen den edozerren etsai amorratua dena, eta noski baita ere sistema judiziala. Horiek izan ziren guretzat oztopo handienak.
Hortik aurrera, nik planteatu dudan moduan, iruditzen zaigu badaudela hainbat ikasgai, bost ikasgai edo bereiztu ditugu, Iruñeko esperientziatik abiatuta, baina pentsatzen dugu Euskal Herria osora esportagarriak direnak, ez? Eta horietatik lehenengoa da, edo titulatu dugu lehenengo lekzio, edo ikasgai hori titulatu dugu, zure medioa, zure testu inguru ezagutzea, ez? Iruditzen zaigu benetan oso importantea dela, behin Leitzako alkate hoi bati entzunion legealdi batek dituen lau urteetatik lehenengo biak direla bakarrik ikasteko, makineriaz eta bitarteko ez jabetzeko, eta benetan eraginkorrak diren urteak direla azkeneko biak. Eta horrekin ados nago. Eta gaira, saiatuko naiz adibideak jartzen, adibidez guk kasu honetan, eta gaira, esaten dut, tono autokritiko batekin, udal operadore energetikoa jarri genuen martxan, oso, bueno, ideia berritzailea zen, estatuan bigarrena, Bartzelonakoaren atzetik, baina, karo, baliabide arraroa zen, eta udal mekanismoak ez daude prestatuak berez, bere baitan hartzeko horrelako egitura bat. Horren ondorioa izan zen tramitazioa luzatu zitzaigula pilo bat, eta legealdia bukatu zenean bakar-bakarri genuen egituratua marko legala, ez, eskriturak eta zuzendaritza bat izendatua. Eta esaten dut gainera tono autokritikoan, ze eskuina etorri eta berehala egin zuen lehenengo gauza izan zen hori dena deuseztu eta era erreztasun haundiarekin, ez da. Hortaz, lehen aipatzen nuen zure medioa, zure testu ingurua, eta baita ere zure denborak eta ritmoak ezagutzeko beharra, eta pentsatzen dut horretan esperientzia falta izan zela oso nabaria. Bigarren ikasgaia titulatu dugu Herria bide lagun, eta abia puntua da askotan gaira aipatzen dudan Juan Carlos Izagirrerekin, Donostiako alkate ohiarekin izan nuen elkarrizketa bat, elkarrekin pasa genuen arratsalde bat, eta oso aholku ona eman zidan, esan zidan, hirian dagoen edozein aldarrikapen, edozein borroka baten aurrean, ahaztu behar nuela alkate bezala edo instituzio bezala abanguardian jartzea. Esaten zian, zu ezintzara horren burua izan, eta esaten zian, utzi ezazu jendeari plazak betetzen. Eta gero, ziakazo, jeitzizu. Eta pentsatzen dut oso aholku ona izan zela, guk martxan jarri genuen, gogoratuko duzu ezagurazki, Iruñaren jarrera zein izan zen eraso sexisten aurrean, eta bereziki La Manada famatuaren kasuan. Eta gogoratzen baduzue, garai hartan ez ginen gu instituzio bezala jarri abanguardian, baizik eta kaleetan, hamarkadetan zehar egon ziren eta egon diren, lanean egon diren emakumeen kolektiboen gidaritzapean jarri ginen. Eta nik uste dut horrek bermatu zuela geroko arrakasta. Argi dago garai hartan Iruña kokatu zela estatu mailan erreferente bat baten moduan, eta nik uste dut Juan Carren estrategia ona zela horrek frogatzen du. Noski horretaz aparte ere, pues berdintasun udalarloa ornitu genuen baliabidez, eta berdintasun plan ambizioso bat ere eratu genuen. Eta ongi funtzionatu zueneko seinalea da, gero eskuina itzuli zenean ezin izan zuela lan hori deuseztu. Hirugarren lekzioa, hirugarren ikasgaia guretzat izan da planifikazioarena, dudari gabe. Benetako arazo bat izan daiteke improvisazioa, eta gainera improvisazioak udal batetan sortzen du kaosa, arlo ezberdinen arteko kaosa. Baina horrek behartzen zaitu gutxienez 8 urteko kronogramak egitera. Behartzen zaitu bi legealdi hartzeko gutxienez, ez? Eta gerta, dakizueke guri gertatu zitzaigun bezala, ba hori, ez? Guk alkatetza galdu eta handik bi urteetara orain loratzen ari direla guk martxan jarri genituen proiektuak, eta noski hoietaz arro gainera ari dira baliatzen eskuinekoak, ez? Adibide bat, bueno, pues asko jarri halko genituen, mugikortasunaren arloan adibidez asko daude, baina nik beste bat aipatu nahiko nuke, guk lehenengo aldiz egin genuen plan estrategiko bat Iruñan, Iruña 2030 plan estrategikoa deitu genuen, eskuinak inoiz ez zuen horrelako horik egin, guk jarri genuen martxan, eta gero eskuina itzuli zenean, ba, hortaz baliatu da, segida eman dio, onerako eta txarrerako, haiek dominak eratzen dituzte, baina egia da ere,
adibidez, oraingo momentu honetan eta Iruñan dauden erronka haundietan, adibidez, mugikortasuna, jasangarritasuna, kultura edo eraginkortasun energetikoan aplikatzen ari dira gure kriterioak, ez? Ta hori izan daiteke baita ere gauza txar horren alde ona. Laugarren ikasgaia izango litzateke hiria aldaketa handienen estenatokia dela. Esaten da 2050. Urtean munduan biziko diren 5 personetatik 4 hiri batetan biziko direla. Eta momentu honetan, 2021, dagoeneko munduan sortzen den kutsaduraren 60%-a sortzen da hirietan, energiaren 60%-a konsumitzen da hirietan, eta munduko barne produktu gordinaren 60%-a hirietan ekoizten da. Argi dago horrek inpakto bat sortzen duela hainbat gaietan, adibidez trantsizio energetikoan, gizarte zaintzetan edo adibidez aniztasunean, eta hori ez, hirietatik egin behartzaile baitere aurre arazo hoiei. Bi adibide jarriko ditut, lehenengoa da lehengo bera, operadore energetikoa, lehen esan dut nola etzigun denborarik eman martxan jartzeko eta eskuinak deuseztu zuen, baina horrek ez dukentzen guretzat oso ideia, oso proiektu berritzaile eta ona zela. Azken finean bada modu bat energia merkatu kapitalistari aurre egiteko hirietatik, eta noski pobrezia energetikoan daudenentzako laguntza bat izan daiteke momentu batetan. Guk hasiera batetan pentsatua genuena zen udal instalazio fotovoltaiko hoiekin hornitzea udala, bera, ez, udaletxea, baita udal instalazio batzuk eta kale argiztapena, baina bagenekien baita ere bigarren momentu batetan soberakinak egongo zirela, soberakin horiek merkaturatu ahalko genituela eta nahi genituen hori, ez, energia prezio justu batetan bideratu, batez ere larritasun egoeran daudenentzat edo horietaz pentsatuz. Eta bigarren eszenatoki edo bigarren afera nun ikusten den hiriaren garrantzia eszenatoki bezala izango litzateke etxe bizitza politika, ez, baita ere. Guk egoera larrian dagoen jendearen eskuetan udal etxe bizitzak jartzeko ekimena martxan jarri genuen, 4 urte horietan 200 udal etxe bizitza berritu genituen, rehabilitatu genituen eta jarri genituen pobrezian zegoen jendearen eskuetan. Gainera, eratu genuen bulego bat, Nafar gobernuarekin batera, bitartekoak batuz, eta baita ere egin ahal izateko edo ezarri ahal izateko leiatila bakarreko sistema azkar eta eraginkor bat. Gainera, horretaz aparte, rehabilitatu ziren etxe guztiak PIMEK rehabilitatu zituzten, hau da, entrepresa txikiei obra publikoan lehiatzeko aukera eman genien, eta egin genuen alkatetzara iritsi eta bere ala egin genuen bilera mamitsu bat Iruñan operatzen duten bankuetxeekin aurpegira esateko Iruñeko udalak hautsiko zituela harremanak etxegabetzeak egiten dituzten entrepresa. Ikuste gainera emaitza oso osona izan zuela 4 urte horietan Iruñan. Eta 5. lekzioa eta azkenekoa izango litzateke, hori ez, udalerrien arteko elkarlana. Oso importantea guretzat ere, batez ere momentu batetan guri tokatu zitzaigun bezala, estatu mailako gobernua eskuineko zela, Mariano Rajoyren gobernua zegoen garai hartan, aurre egiteko modu batez, hiri aurrerakoien artean, eta momentu batetan ere inkluso, esango nuke, Europako instituzioei bizkarra momentu batetan hautsi ahal izateko. Bi adibide jarriko ditut baita ere, lehenengoa dudarik gabe da memoria historikoarena, gogoratuko duzue frankismoaren aurkako kereia Argentinar horretan edo zeakuaren eskuetan personatu ginela, eta gainera akordio bat egin genuen Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin bulego bat irekitzeko kalean eta jasotzeko jendearen gandik informazioa frankismo garaiko krimen eta hilketei buruz. Eta horretan, akordio horretan, guk udal bezala jartzen genuen bulego fizikoa eta bitarteko ekonomikoak, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak aportatu zituen bere ikerlariak, batez ere historialariak.
horrekin egin genuen txosten periziala eta kereia. Gainera, sarean egin genuen lan, gure modelo hori esportatu genuen beste hirietan, eta sarean lan egin genuen, pues, adibidez, Madridekin, Carmenaren Madridekin, Bartzelonarekin, Zaragoza, Valentzia, Gasteiz, bera baita ere, eta tamaina txikiagoko beste hiri batzuekin ere. Baina garai hartan Iruñaren lidergoa oso garbia izan zen, lehenengo bilera gurean, izan zen bigarrena Bartzelonan izan zen, baina lehenengoa gurean, nik uste benetan oso emankorra izan zen, gainera momentu horretan gertatu zen baita ere Mola eta Sanjurjoren desobiratze prozesuak, eta horrek indartu zuen oraindik ere gehiago Iruñaren lidergoa materia honetan. Eta bigarren adibideak badu zer ikustekorik lurraldetasunaren antolaketarekin, eta adibidez xume batekin azalduko dut. Guk lankidetza egin genuen hiri ezberdinekin, baina bat oso interesgarria egin genuen Hondarribia eta Baionarekin. Eratu genuen proiektu, produktu turistiko bat, arrezien inguruan, hiru hiriak Baiona, Hondarribia eta Iruña arrezituak daude, eta gainera planteatuta zeuden hasiera batetan etxai moduan, ez? Baiona, Hondarribia eta Iruñaren pare-pare, eta arrezien inguruan egin genuen, baina baita ere gastronomiaekin lotuta. Eta horrekin egin genuen produktu turistiko bat, eta aurkeztu genuen Madriden Fiturren. Noski, hori posiblea izan zen, lehen esaten ari nintzen bezala, elkar lanari esker. Eta ja, behin bost ikasgaiak edo azalduta, amaitzeko, nik, ez dakit, ez, etorkizunera begira zer planteatu nahi nuen, ez? Zoritxarrez, dakizuen bezala, 2019an eskuinak berreskuratu zuen potere alkatetza Iruñan, naiz eta Euskal Herria Bilduk oso emaitza onak atera, emaitza oso onak atera genituen, baina bi faktorek eragin zuten alkatetzaren galera. Bata izan zen dudari gabe eskuina bateratua etorri zela, Ciudadanos, PP eta UPN etorri ziren zerrenda bakar batetan, ikustut hori gertatu zela bakar bakarrik Nafarroan eta Iruñan, noski. Eta bigarren faktoria izan zen Espainiar Ezkerra zatikatua etorri zela. Ez, Podemosen mundua hiru mundutan, hiru zerrendatan banatua etorri zen, aurkeztu zen Podemos, aurkeztu zuen Aranzadi, Izquierda Ezkerrak, osotara lortu zuten botuen 108%, baina ordezkaritzarik ez. Eta hori dela eta hori ere oso importante izan zen alkatetza galtzeko. Hortik aurrera, gau, gure estrategia aldatu behar izan dugu egokitzeko, zerbait ona bilatzeagatik esan behar dugu momentu honetan Iruñan, Euskal Herria Bildu dela Ezkerreko erreferente bakarra, ez dago besterik, zerbait ona, bilatzeagatik, esaten dut, eta, bueno, pues, erabaki duguna, estrategia bezala izan da gure erroetara bueltatzea, hau da, auzoa, kalea, kolektiboak, pensatzen dugu hor dugula gure indarra eta hortik sortu ginela, eta hortan ari gara lanean. Helburua dudari gabe ez 2023an alkatetza berreskuratzea. Esan dugu, behin baino gehiagotan, gainera etorri ginela geratzeko, ez? Eta benetako gobernu alternatiba bat izateko. Ez dugula gure hirien historian anekdota hutsa izan nahi, eta hortan ari gara lanean, eta nik esango nuke gainera oso talde onarekin eta ilusio handiarekin ere. Mil esker, Joseba. Ziur, lortuko dugula, batez ere ambizioz eta postasun horrekin eskertzen delako lan egitea. Emango diogu pausu urrengo islaria Aizpea Otaegi Mitxelena da. Aizpea berdintasun, normalizazio linguistiko eta politika publikoetan aholkularia da. Eta gainera prozesu parte hartzaietan aditua eta aritua ere. Eta horretaz gain, azkenengo legintzaldi honetan, 2019az geroztik, Koreretako Errenteriako alkatea. Aizpeak COVID ondorengo tokiko gobernantza publiko komunitarioaren erronkez hitz egingo digu, izan ere, badakigu, eta Euskal Herria Bilduk sarri aldarrikatu izan du, zein garrantzia duten herritarren ahalduntzean eta eraldaketarako alternatibaen bilatzean tokiko gobernantza publiko komunitarioak herrietatik, auzoetatik eta tokiko lekuetatik egitea. Zurea, hitzaik.
Osando, ba, mila esker gonbidapenaren gatik eta plazer bat hemen kide hauekin maila partekatzea. Aurreko agintalditik ba, honako agintaldira egingo dugu salto. Eta egia da, bueno, agintaldi hau erabat markatuta egon dela, edo hasi dugula behintzat bueno, pues, bizitzen ari garen sindemia honek eraginda edo, ez da? Eta, bueno, pixka bat, gizarte ingurumen eta osasun faktoren arteko elkarrekintza negatibo global honek beti esan dugu, nolabait honek egoera ulertu zan momentutik esan dugu, ba aurretik ere hor zeuden desberdintasunak eta zaurgarritasunak bueno, ba, areagotu eta ageriago jarri dizkigula eta ala den neurrian baita ba, erantzunak emateko premia azaleratu eta azeleratu egindula, ez? Orduan, bueno, pixkat hortik eraiki dugu guk gure jarduna, eta bueno, pues lehen unetiko hartu ginen nolabait osasun faktoreek eta faktore sozialek asko baldintzatuko zutela ba pandemia bizitzeko modua eta bueno, pues hori egia da agerian geratu dela baita Zikerrek ba gure herrian urte bukaeran egin zuen inkestan, ez gure herrian adibidez 125ak adierazi du ba larritasunez bizi izan dituela ba pandemiako azken hilabeteak, ez edo pandemiaren ondorioz bizi izan ditugun hilabeteak, ez? Orduan bueno, pues jakina da guztiok ez ditugula baliabide material berdinak ba egoera honi aurre egiteko eta ondorioz ba egunerokoa guztion egunerokoak ba gehiago sufritzen duela zenbat eta baldintza material okerragoak egon eta horregia da hasieratik topo egin genuela pandemiak lertu zuen pandemia lertu zan momentutik ba bizi izan genituela ba oso egoera larriak bai egoera ekonomiko prekarioak zeudelako tartean egoera nolabait pandemia egoera irregularrean administratibo irregularrean egoteak eragindako ba egoera larriak eta bueno pues horrek berarekin zekartzan ba eguneroko gastuei aurre egiteko ba zailtasun handiak edo baita ere nabaria nabarmen geratu zen edo agerian geratu zen ba seme-alabei adibidez ikasketa prozesuarekin ba aurrera egiteko gutxiengoak edo gutxienekoak bermatzeko ezintasunak, ez? Eta bestetik, bueno, alde batetik ze baldintza materialetan harrapatzen gintuen kolektiboki pandemiak, baina bestetik osasun krisiak ere ba, kolektibo jakinak bihurtu zituen zaurgarriago, eta nabarmenki horre aipatu behar dira bai adinekoak eta osasun arazoak zituzten pertsonak. Bai, kasu batzuetan, adinekoen egoitzetan bizi direnen kasuetan, bueno, ba, adibidez, euren bizitzaren jabe izateko eta euren erabakiak hartzeko ba, eskubidea asko mugatu dugu, bai, ba, bakarrik hiltzera eta denbora asko bakarrik pasatzera derrigortu ditugu, baina dozen kasutan konfinamenduaren ondorioz ba, beldurra eta isolamendua oso presente egon dira, eta horrek eragin ditu ba, osasun fisikoan eta mentalean ere kalteak, ez? Eta azkenik esango nuke, ba, bizimodua isolatzeak eragin nabarmena izan duela ba beste kolektibo batzuen ongizatean ere, ez? Eta hor hasieratik ere detektatu genuen, bueno, pues, alde batetik etxean ba, indarkeria matxista pairatzen zuten emakumeak, bakarrik bizi diren helduak eta nik uste duteren nahiko, bueno, aparte utzi ditugun gazteak ere, ez? Isolamenduaren ondorioz ba, asko sufritzen ari diren uste dut kolektiboa dela. Eta gero, bueno, pixkat pandemiari aurre egiteko hartu diren neurrien ondorioz ere, ba, hasierako kolektibo zaurgarri hoiei egoera luzatu zaie eta okertu zaie beraz, baino kolektibo berriak gehituz joan dira, batez ere neurriak hartzera, pandemiari aurre egiteko ba, neurriak hartzera behartu bai, baina kolektibo hoiekiko zaintza logikoarik ba, eraik ez delako, ez? Eta hor, bueno, ba, tokiko ehun ekonomikoak, bueno, ba, tokiko ehun ekonomikoa osatzen duten kolektibo desberdinek ba, sufritu dutena eta zein egoeratan jarri dituen pandemiak uste dut guztiontzat oso begibistakoa dela, ez? Eta ostalari ez eta merkatari ez hitz egiten da asko, baina ehun ekonomiko lokalean, bueno, ba, beste kolektibo asko ere ba, sartzen dira, ez da? Eta bueno, zaurgarritasunaren irakurketa horretatik abiatuta gure udale jarduna 5 ardatzen baitan egituratu gendun. Eta bueno, pues alde batetik eta lehentasunez ba, gizarte larrialdiari erantzutea, ba, egoera benetan larriak suertatu zirelako, pandemiaren hasieran batez ere, baino esan bezala gero luzatzeak ba, bestelako gizarte larrialdiei erantzun beharra ere ekarri du.
urgentziaz harago, ba, kolektibo zaurgarrien identifikazioa eta horiek sozialki hartatzeko ekimenak garatzea izan da, ba, bueno, ba, gure bigarren ardatza, nolabait esateko. Hirugarrena izango litzateke tokiko ehun ekonomikoari eusteko ekimenak garatzea. Kultura bermatzea ere guretzako lehentasun bat eta ardatz bat izan da, bere bi bertienteetan, ez? Alde batetik ulertzen dugulako, bueno, ba, kaltetutako sektoren artean ere, kultura izan dela horietako bat, baina bestetik ere ulertu dugulako pandemiari aurre egiteko tresna garrantzitsua zela kultura bera. Eta azkenik, bosgarren ardatz bezala, ba, komunitate sena lantzea, ez da? Eta komunitate sena lantzea esaten dugunean, guretzako garrantzitsua izan da gauzak ospatzeari, edo kolektibotasuna edo gutasuna ospatzeko ekimenei uko ez egitea, eta bueno, ba, baldintzak baldintza ahaltzen modura nolabait ekimenak garatzen jarraitzea. Bueno, beraz, bost ardatz horiek nabarmenduko nituzke pandemiari aurre egiteko, ba, gure estrategiaren baitan. Eta bai nabarmenduko nahiko nuke nolabait bi tresna garrantzitsu eduki ditugula, ardatz horiek atenditzeko edo ardatz horiei arreta emateko, ez? Alde batetik zaintza sare publiko komunitarioa eratu genuen, udalak eta herriko bai individualki zein kolektiboki antolatuta zeuden pertsonen kolaborazioarekin eta lankidetzarekin, eta egia esan sekulako lana eginda zaintza sare publiko komunitarioari esker. Eta gero batez ere ehun ekonomikoari begira eta zera kalte ekonomikoak sufritzen ari ziren kolektiboi begira, ba, talka plana 16 neurrik osatutakoa, 3 milioi eurorekin hornitua eta udal talde guztien babesarekin edo adostasunarekin martxan jarri genuena, ez? Orduan, bueno, pixkat pandemiaren kudeaketan oso garrantzitsuak izan diren elementu batzuk bai nabarmendu nahiko nituzke estrategia horren garapenean giltzarri izan direnak, ez? Alde batetik beharrak identifikatzea, ondo identifikatzea funtsezkoa izan da, eta beharrak ondo identifikatzeko gai izan baldin bagera, batez ere, ba, herritarrekin eta eragileekin egindan elkarlanari esker izan da. Beste alderdi garrantzitsu bat uste dut dela erantzunak artikulatzeko eta iristarazteko, ba, azkartasuna, batez ere, bueno, ba, hor egon delako beste instituzion aldetik zailtasun bat, ez? Bai neurriak artikulatzeko garaian eta bai esaten zan hori iristarazteko garaian, ez? Eta uste dut udalak izan garela oso azkarrak eta ulertu dugu momentuan eman behar zirela erantzunak eta aurre eman diogula lehentasuna, ba, tramite administratiboez harago, ez? Eta bestetik baita aipatuko nuke, ba, erantzunkizun partekatuaren ideia hori lantzea eragileekin eta herritarrekin, eta nolabait erantzunkizun partekatu hori oso lotuta dago parte hartzearekin eta erabakiak beraiekin hartzearekin, kokreazio horrekin, ez da? Baina erantzunkizun partekatu horrek nolabait neurrien irismena eta neurriak egikaritu alizatea, ba, bermatu duela zalantzarik ez dago. Eta gero badago laugarren elementu bat, oposizioko alderdiekin ba lan egin izanak ere uste dut sinisgarritasuna indartu duela udal gobernuarena berarena, konfiantza eragin duela eta udala nolabait herritarren arazoa konpontzeko dagoenaren ideia hori, ba, bueno, finkatu duela, ez? Orduan, bueno, urte bete pasa da, ba, sindemia agertu, gure bizitzetan agertu zanetik, eta, bueno, nik esango nuke gure herriari dagokionez behintzat txarrenean jarri gaitula, zalantzarik ez dago, baino herri gisa, nolait, gure onena, ba, ematen jakin izan dugula, edo behintzat gauza on asko ateratzen jakin izan dugula, elkartasunak eta lankidetzak garrantzia handia izan dutela, komunitate bakar gisa jokatzen eta elkartzaintzen jakin izan dugula, eta uste dut herritarrek eta eragileek jokatu duten paper aktibo eta ezinbesteko horren ondorioz herritarrek eta eragileak ere ohartu direla daukaten ahalmenaz, ez? Edo jabe arazi dituela ere beraien ekimenak daukaten ahalmenaz. Herrian eraikitzen joan da errelato bat, ba, gurean datuek izan duten bilakaera onarena eta egon den gatazka ezarena, eta jendearen errelatuan ere dago ongi egin ditugula gauzak, udalak eta herritarrek eta herri eragileek eraiki dugune lankidetza hori, ba, eraginkorra izan dela. Eta gero ziurgabetasuna hain handia izan den garaiotan uste dut ere balio izan duela aurre egiteko moduak, ba, elkarri ziurtasun bat erakusteko, ez? Ziurgabetasun nahi handia bizi dugun honetan ziurgabetasun bat erakutsi diogula elkarri, eta
eta da elkar zaintzeko pres gaudela, eta pres gaudela baita inor bazterrean ez uzteko. Orduan, bueno, uste dut, azken urteetako ikurretako bat izan dela justu hori, baina baita ere herritarrek bere egin dutena, eta bueno, berriro ere Aztikaren inkestari ere erreferentzia eginez, emaitzetan garbi ikusten duguna herritarrek apustu horri ematen diotela erabateko babesa, ez? Orduan, bueno, pixkat pandemiaren aurretik egin dugun udalgintzak edo egindan udalgintzak, bai? Aurreko bi agintaldietan egin den udalgintzak pentsatzen dugu krisi hau hobeto kudeatzeko prestatu gaituela. Bazken finean, azken urteetan egin delako pertsonen beharrak erdigunean jartzeko alegin bat, lehentasunez horiei erantzuteko alegina, ba, nolabait sinismen batetik abiatuta, da behar eta premia gehien dutenei erantzunez, ba, nolabait guztion ongizatea eta komunitatearen kohesioa bermatzen ari garela, eta beste ardatz bat ere izan da, udalaren azken urteetako beste alegin bat izan da, politika publikoak herritarrekin eraikitzea, ez? Orduan, bueno, pandemiaren aurretik egin dugun udalgintzak testu inguru honi aurre egiteko prestatu gaitu, baina hori diogun bezala uste dugu baita pandemia kudeatu dan moduak, pandemian artikulatzen eta ehuntzen jarraitu dugun komunitate senak ere datorrenari aurre egiteko baldintza oso egokiak ematen dizkigula, ez? Ta bueno, hau guztia esan da, COVID ondorengo gobernantza publiko komunitarioan ikusten ditugun erronkak ere aipatu nahi nituzke, ez? Ba, pixka bat hitzaldiaren izenburuari ere erantzunez. Eta horretarako hasiko naiz, azken egunetan irakurretako bi artikulori erreferentzia eginez, pasaden otsailaren 19an, ekonomiaren berreraikuntza ekologikoaren alde, argitaratzen zuten Unai Paskualek eta beste hainbatek, sinatutako artikulu batzan, eta aipatzezan, ez, normaltasun berria deitu dugunak koordenatu sozioekologiko erresiliente eta bidezkoetan kokatu behar du, eta gainera esaten du, egoera horretatik indartuta ateratzeko ezinbestekoak dira, partaidetza kolektibotik bilatutako irtenbideak, administrazioak eta eragile publikoek lagundurikoak, eta onura kolektiboa norbanakoen nahien aurretik jartzen dutena, ez, orduan, bueno, ezinbesteko klabe hoiei, gehituko niekenik beste klabe bat, pasaden asteburuan Felix Arrietak Diario Baskon argitaratutako Una Comunidad de Cuidados artikuluan aipatzen zena, ez? Artikuluan, bueno, pues, berak aipatzen zuen komunitateak zaintzaren esparruan jokatzen duen papera, balioan jartzen zuen zaurgarritasun handieneko unean, edo uneetan komunitateak jokatzen duen papera, baina dio, ez? Es imprescindible que empecemos a planificar estrategias continuadas de trabajo para y con la comunidad, ez? Alegia ezinbestekoa dela komunitatearentzat eta komunitatearekin lan egiteko estrategia iraunkorrak planifikatzen hastea. Eta gu behintzat, gure herrian klabe horretan gaudela oso garbi daukat, ez? Eta bueno, Felixek artikulu horretan zaintzari egiten dio erreferentzia, baina uste dugu komunitatea ba esparru guztietan artikulatu eta planifikatu behar dela, ba parean ditugun erronken tamaina kontutan hartuta, ez? Eta orduan, bueno, uste dugu zaintzaren esparruan bezala, ba tokiko ehun ekonomikoari edo garapenari dagokionez, kulturari dagokionez, ba energiari edo trantsizio sozioekologikoarekin lotutako beste edozein esparrutan ere hori egitea tokatzen dela, ez? Eta bide horretan, bueno, ba, politika publikoak egiteko garaian, uste dut, galdera ez dela izan behar non txertatzen dan komunitatearen ekarpena, baizik eta tokiko politiketatik egiten den guztian nola txertatzen dugun, nola artikulatzen dugun, eta nola barneratzen dugun komunitatek egin dezaken ekarpena, ez? Zabaldunduz, komunitatea anitza dela aintzat hartuz, posizio zaurgarrienetan daudenei ere, ba, beraien ekarpena egin dezaten estrategiak garatuz, bueno, pixkat komuna dena kudeatzeko ardura guztiongon jarriz eta barrez. Edo zen kasutan, eta denbora gortzen ari naizenez, bai aipatu nahi ditut baita asmatu behar dugula, bueno, ba, planifikatua, artikulatua eta osagarria izango den lan egiteko modu publiko komunitarioa eraikitzen, baina horrek ere bere zailtasunak ditula, ez? Eta alde batetik aipatuko nuke, bueno, pandemia ondorengo garaionek, ba, kezka eragiten duela, ez? Elkartegintza
nola aterako da, ez, pandemia honetatik, ikusteko dago ere harremanak nola eraiki beharko ditugun, datorkigun estenategi horretan, zenbateko desmobilizazioa ari dan eragiten pandemia kudeatzeko aplikatzen ari diren neurri guzti hauek, teknologiak ere zer nolako pixua hartuko duen eta horrek ere ze arrakala eragingo dituen, horrek guztiak kezkatzen gaitu, alegia pandemia ondorengo testu inguruan harremanak nola eraikiko ditugun. Kezkatzen gaitu baita, eta uste dut, Asironek ere referentzia egin diola horri, pixka bat, komunitarioa eta publikoa denaren artikulazioan batzutan susmo txarrez begiratzen diola, ez, administrazioak era horretako artikulazioari, eta uste dut asmatu behar dugula ere administraziotik eta udaletik kasu honetan horrelako artikulazioari enkaje egokia ematen, eta gero baita beste elementu garrantzitsu bat dago eta da, azkenean udaletatik dauzkagun eskumenak eta dauzkagun baliabideak, ez? Eta uste dut oso adierazgarria dela, Europan administrazio publikoak egiten duen gastuaren, ez? Udal administrazioak ze pisu duen alderatuz gero, Espainiar estatuan udalak egiten duen gastua oso bajua dan bezala, herrialde nordikoetan adibidez administrazio publiko tokiko administrazioak orotara herritarrarengan egiten den inbertsioan duen pixua desente handiagoa dela, ez? Espainiaren kasuan 112 da, 2002ko datuak edo dira, eta adibidez Danimarkan 156koa, ez? Orduan, horrek ere erakusten duena da, tokiko municipalismo indartxu bat nahi baldin badugu behintzat, bestelako baliabide batzuk ere behar ditugula, eta beste toki batzuetan badaudela. Ez? Eta, hau esan ez, amaituko dut, eskarrik asko. Zer eskerrik asko egiten duzuen lan andanagatik, zeren izugarria da egiten duzuena eta lortzen duzuen. Honek erakusten du beste erakunde batzuek ere ikasgai asko dituztela udaletatik jasotzeko. Orain, Iratxeri emango diogu hitza, Iratxe Arriola Alsola, EAko alkatea da, azkenengo legintzaldi hauetan, bera zuzenen bide ekonomikoan lizentziatua eta agroekologian aditua da. Desazkunde eta ekonomia lokalaren aldeko herri mugimenduetan ere aritua. Eta gaur, arituko zaigu ditugun erronkei erantzuteko municipalismo erresiliente burujabeak eraikiz izena duen tituluari erantzunez. Erresilientzia komunitario azken aldian oso aipatua izan da, badirudi modan jartzen ari den hitz bat dela, baina modan jartzen ari den hitz horren atzetik badago lan handi bat, gure gaitasun eta baliabide komunitarioak nola antolatu behar ditugun etorkizuneko erronkei eta etorkizuneko mehatxuei aurre egiteko. Eta egia esan, ea udalerria oso aurreratua dabil lan horietan eta eskertzekoa da benetan, beraz, azalpenaren zain Iratxe. Eskerrik asko nintzen, baser bat zuekin panel hau konpartitzea. Bai, esan duzu moduan, ni ea herriko alkatea naz, eta bigarren legegintzaldia da haue alkatetzan. Aipatuko dudana da, pixkat, nola egiten diogun aurre, edo ze instrumentu edo marko dauzkagun, zuek Aizpea eta Asiron aipatu dozuen, udala eta komunitatearen arteko hibridazio horretan, gobernantza eredu berriak sortzeko lan horretan edo asmo horretan, ez? Tira, bost erronka nagusia aipatu ziren Nazio Batuen Johannesburgoko gailurrean, iraunkortasunari aurre egiteko, eta horiek ziren ura, energia, elikadura, biodibertsitatea eta osasuna. Gailur horretan aipatu zena zan, txosten horren ondorioa da, bost elementu horiek munduko zonalde guztietan bermatuak egon behar zirela iraunkorra izateko lurralde hori. Eta hoiei erreparatuz gero, ikusten badugu zein dan gure egoera eta kudeak eta eredua elementu hoiekiko, nik uste termometro moduan balio digula gure egoeraz jabetzeko. Batez ere Euskal Autonomia Erkidego mailan, badakit Nafarroan eta Iparraldean pixkat ezberdina dela zuen egoera elementu hoiekiko, baina Euskal Autonomia Erkidegoan nahiko esanguratsua da. Urari dagokionez menpekotasun handia daukagu kanpoko baliabide hidrikoetan eta kudeak eta ereduetan ere nahiko kolaborazio publiko-pribaturozko joera dago, beraz herritarrek gero eta kontrol gutxiago daukate elementu
horrekiko, energiari dagokionez 185%-eko menpekotasuna dago Euskal Autonomi Erkidegoan, elikadurari dagokionez, gure maila datorren elikadurak 2000 kilometrotik gora egiten du, eta 185%-eko menpekotasuna dago baita elikaduran. Biodibertsitatean, egia esan da, gabezia asko dauzkagu, hau da ez gaude hor gu gailurrean, ez da gutxiago ere, eta tira, osasuna kanpo utziko dut, ez naiz horretan zentratuko. Guk zer da elementu hoiekiko ura, energia, elikadura, biodibertsitateari dagokionez nola gaude ea herrian? Tira, uraren elementutik hasiko naiz, ez da? Urari dagokionez, gure kudeaketa eredua, momentu horretan eramaten dugu partzuergo baten barruan, Busturialdeko ur partzuergoan, 16 udalerrik osatzen dugu partzuergo hori, partzuergo horretako presidente izan nitzeni 2011-2015 lehintzaldian, eta baliabide propioak erabiltzen ditugu, eskualdeko baliabide hidrikoak, nahiko sistema kapilarrarekin, langile propioekin 100%, 49 pertsona daude hortan lanean, nahiko azpiegitura diseminatuarekin eta ez energia kontsumo handiarekin, hori da dagoen eredua, baina zer gertatzen da momentu horretan EAJak daukola gobernua eskualdean, eta beraz EAJ dagoela Busturialdeko ur partzuergoko zuzendaritzan, eta bere asmoa da partzuergori integratzea Bilbao Bizkaia ur partzuergoan, eta partzuergo bakarra egitea Bizkaian, ez? Uraren kudeaketarekiko. Zein da ereduaren aldea edo ze diferentzia dago Bilbao Bizkaia ur partzuergoan, kanpo baliabide hidrikoak erabiltzen direla, nagusiki Burgosetik, Orduntetik datorrena eta Zadorratik, Arabatik datorrenak, 80%-an hori da erabiltzen den ura, energia kontsumo handia erabiltzen da guzti hori bonpeatzeko eta etxeetako txorrotera erabiltzeko, beraz azpiegitura handiak eta sobredimensionatuak ditu, eta horrez gain, 160%-a plantillaren 160%-a uraren multinazional handiek osatzen dute. Suez eta Akbarrek. Datuak ere, Israeleko enpresa batek kudeatzen ditu, ez? Lehenpeio gaipatu du, ez? Datuen garrantzia, eta tira, beste eredu bat da. Eta zer gertatzen da, Busturialdeko ur partzuergoa bere osotasunean integratuko da Bilbao Bizkaian, nahiz eta Busturialdeko ur partzuergoa osatzen dugun herri batzu nahi ez. Zergatik, gehiengoagatik. Eta herritarrak non geratzen dira zer horretan, ez? Herritarrak ez daude, hau da, ez da galdeketarik egingo, ez dago erreferendunik, Italian esate baterako horrelako erabakiak hartzeko erreferenduna konbokatzen dituzte, ez? Hemen oso urruti gaude hortatik. Beraz, hor ikusi non geratzen den herritarren kontrola eta baita udalena ere, kudeaketa ereduarekiko. Beste elementu bat aipatzearen, aipatuko dut beste marku bat elikadurari dagokionez edo, eta baita tokiko garapenari dagokionean, sortu izan duguna eskualdean, ez? Sortu izan dugu elkarte bat, bizizare deitzen dena, udal batzuen artean eta baita agente ekonomiko eta sozial ezberdinen artean. 2016-an sortu gendun elkarte hau. Eta egia da, asmoa dela, betik gorako politikak eraikitzea, gauza xume batzuk egin izan dugu, esate baterako Gernikan kokatzen den Zeberaltube ikastola eta Allende eskola publikoarekiko zeinetan 2000 aurrek jango duten gutxi gora bera, horiek elikatzeko behar zituzten azpiegiturak, guk jarri dugu, azpiegiturak esan nahi dut, oskailuak, biltegiak, janariaren janguriarik guk lagundio diogu egitasmo xume horretan. Momentu honetan ere, ari gara basoa aholkularitza, taldeko basoa aholkularitza ematen, jabe pribatuei beste baso eredu batzutara iragateko edo pasatzeko, ez? Kontua zein da, bizizarek baditu gabeziak, baditu gabeziak, eta zein da, kostatzen zaigula horizontalean lan egitea, kostatzen zaigu, eta aparte ez dago inor liberatua hortan. Guk nahi genuen tokiko ekintza talde bezala izendatzea, eta Europako laguntzak zuzenean guk kudeatzea. Ez dugu momentuz hori lortu. Gurean, landa garapen elkarteek ez dute ondo funtzionatzen. Badakit, beste zonalde batzuetan oso ondo funtzionatzen dutela, baina ez da gure kasua. Beraz, uste genuen norbaitek egin behar zuela lan hori, eta horretarako sortu genduen elkarte hau. Baina baditu, bere gabeziak, eta indartu beharra egongo litzateke beste erabateko erantzunak emateko dauden erronkei
tokiko garapenari dagokionez. Eta amaitzeko aipatu nahi nuen energiari dagokionez herrian zer nolako markoa sortzen ari garen gobernantza honetan, hibridazio horretan, udala eta zer komunitarioaren artean zer sortu nahian gabiltzan, ez? Guk momentu honetan kooperatiba publiko bat sortzeko asmotan ari gara herritarrekin batera, eta kooperatiba horren asmoa zein da? Ba, herritarrak eta udala izatea, baita ere baliabide materialen jabe eta handi sortzen den ikerkuntza edota jakintza guztia komunitarioan geratzea baita, eta zelan ez, ba, multinazionalen gandik ba, pizkat urruntzea energiarekiko kontrola ere, ez? Egin izan duguna da diagnosi bat, herri mailakoa, ditugun beharrena, enpresak, herritarrak, eta udalak, eta baita ze potentzialidade daukogun, ez? Badauden baliabide ezberdinekin, kontutan hartuta eguzkindarra, haizea, itsasoa, edo, bueno, ur jauziren bat, ba, ze potentzialidade dagoen. Ez bakarrik asetzeko energia elektrikoa, baizik eta mugikortasun beharrei ere erantzuteko. Eta momentu honetan, instalazio xume bat egin dugu, 1 kilomatiokoa eguzki plakekin, eta horrek balio du, ba, 80 herritar asetzeko, 80 herritarren beharrak, gehi udalaren beharrak. Ea 860 biztanleko ba, herri bada, bizkate dimentsioa edo hartu daigun edo. Eta horretan ari gara, zailtasunak bai aurkitzen ditugu, bai Asier honek ere aipatu duen moduan, ba, administrazioari kostatzen zaiolako gauza berrietan ba, sartzea, eta badaude zera kontsumo kooperatibak komertzializazioari begirakoak, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ez daude produzio eta kontsumoari begirakoak, beraz marko legala austea suposatzen du besteak beste, Espainian ari dira pizka zabaltzen, hemen zentzurretan atzetik goaz, eta erronka konkretu honekin ari gara momentu honetan, ez? Esan dakoa, eszenario ezberdinetan, eta lehen aipatu dudazen erronkekiko, ba, ura adibidez aipatu dut nola kudeatzen dugun, baina dena udalen esku egoteak eta hor mankomunitate partzuergo bat sortzeak gero zer gertatzen den, nola difuso geratzen den herritarren kontrola baliabide horrekiko. Bizizar ere aipatu dut garapenari begirako marko hau sortzen saiatu ginenak, baina egia da, ba ez daukala behar lukeen ba, indar guztia, ba ez dagolako inorran liberatua eta ez delako erresa bez horizontalean lan egitea, beraz badaude hor ikasteko dauzkagun gauzak. Eta energiari dagokionez, ba tira, saiakera txiki hau oraintze gauzatzen ari garena, esperientzia praktikoa ja martxan jarriko dena kilobatio konkretu batzukin, asteko asmoa daukana, baina zelan ez honek herritarrei be eskatuko dutze gobernantzaren eskilaretan pausuak igotzen joatea, eta ez da bakarrik adibidez lau urtera, boska motera joatea, baizik eta exigentzian honek gehiago eskatzen du, baina uste dugu benetan kontrola oinarrizko gauza elementu batzuekiko herritarrengan egon behar badu, parte hartzeak ere exigituko duela eta eskatuko duela. Beraz, honek dira gure esperientzia txikiak, ba, konpartitu nahi izan dugusenak ezuekin, eta pizkat biluztu ere, ba, esan ez, bakoitzak, ba, ze alde positibo, negatibo izan ditzaken, eta, bueno, ba, gero danon artean, ez, ikusi, komunitatean, ba, bakoitzak norarte, zer emateko prest dagoen, eta bide berriak elkarrekin egiten joateko. Mil esker giratze, plazer bada, holako debozioz lan egiten duten entzutea, eta plazer bada gainera txikitasun horretatik nolako lan haundia egiten duzuen ikustea, ez da. Ziurra, haundiagoek ere badutela asko ikasteko eako txikitasun horretatik. Urrengo islaria Nikolas Blein da, Nikolas Ustaritzeko alkate ordea da, eta Euskal Herria Baiko arduradun instituzionala. Euskal Elkargoa 2017an sortu zen, Ipar Euskal Herriko lehen erakunde instituzioa dena, eta berak azalduko dizkigu
nola tokiko erabakiek eta errealitate instituzionalek nola indartzen duten nortasun komuna. Berak azalduko digu, elkargoaren agintaldi berri honetan zein erronka dituzten, eta nola proposatzen duten nortasun komun hori bertatik eratzeko alegina egitea. Beraz, bueno, zuentzuteko zain, Nikolas. Bai, gunan deneri, eta nire aldia da orain eskerrak emaita ere, beti plazer bat baita gogoetak konpartitzea, eta ipar eta ego Euskal Herrian artean ez duguna aski egiten, maleruski, baina aukerak baliatu behar dira bereziki pandemia garai horietan, uste dut gogoetak kolektiboen beharra dugula. Eta beraz, mile esker denai gomita gatik eta partekatze horren gatik. Hoitara ziduzun bezala, 2017-tik bi urgune bat bizi dugu Ipar Euskal Herrian. Ordu arte ez bai ginuen existentzia instituzionalik, eta ez da deus hori erraitea. Fite murgildu bai gira gure instituzio behiri horretan, baina ez dugu ahantzi behar nondik heldu giren, eta orai arte mapa instituzionaletan, administratiboetan, Ipar Euskal Herria ez zegoela. Baina hori, larritasun puntu horrekin erraiten dut, zenta beste aldarrikapen mota batzu bagin nintuen instituzionalki, eta onartu dugu Euskal Elkargo hori sortzea, lehen urratxak emaiteko, eta erraiten duen bezala, 2015-an gainera erregio berriak marraztu ziren Frantzian, Akitania berri erraldoi horretan murgilduak gira, dimentsio baten emaiteko Austria bezalako lur ere mua dugu, Dinamarka bezalako populazioa dugu erregio horretan, eta Bordaletik hartzen dira inbat eta inbat erabaki Ipar Euskal Herrian eragin zuzen-zuzena dutenak, eta horretan itoak bezala edo ginen. Eta pentsatzen dut, pizu bat izan dela gure erabakian pragmatismo utzez egin dugun, besteaz beste, baina pragmatismoz egin dugun aukera horretan Euskal Elkargoa sortzea, eta bestalde, bai 2017-an sortu delarik, agintaldi erdi-erdian ginen, baina berriz ere 2020-an, agintaldi berri bat hasten dugulako atzorain 6 urtekoa. Lehen lehuetan postuak hartzea, ardurak hartzea instituzionalki, eta abertzaleak, ezkertiak eta ekologistak isa, ardurak hartzea erraiten duen bezala. Lehen, eta bilan bat egiteko zaila da, lau urte pasadira bakarrik, beraz, konklusio handirik egin gabe. Lehen, anekdota bat, edo ez dakit, baina autetxean arteko lotura nola sortu den olako elgarrezagutza bat. Baginuen autetxean kontseilu bat, baina elkarte xume bat zena parlamentarioak, eskualdeko autetxeak, departamendukoak eta errietako ordezkariekin. Baina hor, lehen aldikotz, badugu Ipar Euskal Herriko asamblada bat. Badugu Ipar Euskal Herriko lehendakari bat. Lehendakaria deitzen dela, baita ere frantsesez, prentsa batek, Ipar Euskal Herriko lehendakari izena emaiten dio. Beraz, ari gira kulturalki, iztegi mailan, eta egunerokotasunean praktiketan, eta kultura bat sarrazten, eta ez dugu neurtzen, nire ustez, gaur egun, ze ondorio izanen duen ondoko urteetan. Optimista naiz, ni beti berez, beraz iduritzen zaut, ala ere, jendarte mailan, eta hortaz nuen itzegin nahi goizean. Baina, bi mementu bizi izan entuen, 2017-2018 asamblada berri horretan, jakin behar da berri honetan goita ama bi autetxi direla, hori ere salatu ginoen, ehatxe bai gisa lehen pausu batean, nola pentsa daiteke, irueun mila biztanleko erri batean, berri honetan goita ama bi kideko asamblada bat biziaraztea eguneroko tasunan, aurrekontuen bozkatzeko, eguneroko tasunan politika publikoen kudeatzeko, baina badu alde hon bat, behar da ez da hain demokratikoa, sufragio unibertsala ere ez dugu oraindik, baina badu alde hon bat da erri bakoitzak, eunta berreita hemen sortzi erretatik bederen ordezkari bat badela, hilabetean behin biltzen dena, mementoan Baionan, zentralizazio efektuak ere berriz errepikatu ditugu guk, salatzen ditugunak bestalde, baina bat ditugu gure akatsak, baina hori fundamentala da. Eta ez ginen behar bada pizatu zer nolako girua sortuko zen elgar ezagutza, baina nik bi anekdota konpartitzeko zuekin goizuntan, horretzen ez kriston ez tabaida bat izan zela arlo ekologikoan estrategia baten hasteko definitzen,
itxas baztegaren gibelatzeari buruz. Eta argitu ginen, ordu bateko eztabaida baten ondotik, nola Siberoko autetxi batek ukaiten alzuen ikuspegi biziki zehatza estrategiari buruz, eta konpartitzea Biarritzeko autetxi batekin, aspaldiko partez kudeatzen zuena, bere errian berian olako arazo bat. Eta bi hilabete barne, gertatu zen kontrakoa, artileari buruz, badugu kristuan arazoa, mozten den artileari buruz, eta hori ez takigu nola baliatu gaur egun, manera ekologikoan, eta hor alderantzizkoa Siberotarrek zuten gai hori maingaineratu ondoko asamblada batean, eta aski iringarri zen ikustea Baionako, Bokaleko, Endaiako autetxi batzuek. Buruari bortxatuz pixkat hasiera batean, baina elementuak sekatzen, informazioa hartzen, eta komunitate gisa erantzutea, anekdotikoak dira, baina egunerokotasunan piztu handia dute bai laborarientzat edo itsas bazterrean diren arlo ekonomikoko edo turismoko eragileentzat. Ez dakit, anekdotikoa dela erraiten noen, baina iduritzen zuat benetan ukanditugula olako urratx batzu lehen hilabetetan markatu dutenak. Beste bat aipatu nahiko nuke, da lehendakariaren errola eta aipatu gabe Etxegarraien errola gaur egun. Gaur egun Ipar Euskal Herriko lehendakariak eskatzen duelarik itzordu bat Bordalen, eskatzen duelarik itzordu bat Parisen ministeritza desberdinetan ibili da Etxegarrai azken hiru urteetan, desentralizazio legeen audizio batzuetan, eta gaur egun Ipar Euskal Herria bada, objektu politiko bat bada, eta lehendakaria abian delarik, famili politiko batekoa da, ez guria, bainan Ipar Euskal Herriaren izenean badoa hitz egiterat. Eta hortan ere ez dugu oraindik neurtzen zer nolako pizua den, olako entitate bat, nahiz eta ez den berriz ere gaiten dut, guk aldarrikatzen ginuena, estatus bereziko kolektibitate bat aldarrikatzen ginuen. Behan, iduritzen zautara, lehen hiru urte, laugarren urtean baigira, lehen hiru urte horietan olako urratx batzu eman direla. Kolektibitatearen aldarrikapena landu ginurarik, 2011an joan nintzen Korsikarat, eta han funtzionario batek, idazkari nagusiak, kolektibitatearen idazkari nagusiak, jantzautan hemen izan da Korsikan akto biziki importante bat, eta autetxeak ez dutena neurtu eien instituzioaren garantzia eta guzti, eta egun batez bat batean ohartu ziren manifestaldiak prefetura aintzinean bukatzeko ordez Korsikako kolektibitatearen egoitzaren aintzinean bukatzen zirarik. Iduriz, iruzpala urte guaitatu dute olakoa gertatzeko, guk iruzpala hilabete bakarrik, baina gaur egun hainbat manifestaldi dira hor, eta uraren kudeaketari buruz, bosgeari buruz, badugu moratorio bat izenpetzeko eskaera, kolektiboek egin dute hien elkarretaratzea. Igandeko lanari buruz, sindikatuek gaur egun badakite, elkargoak baduela eskumena, baimena emaiteko, beste 12 igandetan, erriko etxek permititzen dutena zaparte, igandeko lana baimentzeko, beraz. Erraiten horarik objektu politiko bat badugula hor, iduritzen zaut, erritarrek ere, pixkanaka, ipatzen zen erritaren parte hartzea, eta diabetzen direla, ez bakarrik uraren fakturan logotipoa aldatu delakotz, ez bakarrik autobusetan ere apainketa aldatu delakotz, baina ohartzen baitira, badela hor, erabaki gune bat, osatu dena, Ipar Euskal Herri mailakoa, eta eragin zuzen-zuzena duena, eien eguneroko tasuneko hainbat eta hainbat arlotan. Gure erronketan, bihitzez erraiten nuen ostion, abertzale gisa onartu dugula lehenik egitura horren sokera, baina nere erabaki dugu lehen postuetan ari zaitea, eta gaur egun eksekutiboan gira, parte hartzen dugu, beraz, ez da gehiengo oposizio eskemarik gaur egun, pentsat daiteke mandatuan zehar agintaldiuntan fokalizatuko direla, hainbat elementuen inguruan olako talde politiko eta guzti, eta gure borondatea da ere atxebai gisa hori formalizatzea, gaur egun berrogoi bat autetxi bat ditugu berriunta hogeita amabiko asamblada hortan, beraz, erronka nagusi bat da guretzat ere. Baina, ara, ez gira eskema klasiko batean oposizio gehiengo, eta horrek permititu du kontsentsuaren inguruan eksekutibo baten osatzea, eta adibidez turismo arloan, kultura, hizkuntza politika, iregintzan eta bioaniztasunean, abertzaleak dira kudeaketan gaur egun Ipar Euskal Herrian, beraz, hortan ere badugu kriston erronka horien bilana, izanen baita EHBaien eta mugimendu abertzalearen bilana 2006an agintaldi bukaeran. Kriston desafioak ditugu main gainean, neurtzen ditugu, behar bada ez aski, baina neurtzen, entxatzen gira neurtzen.
Lehen hiru urteetan bereziki instalazio fase batean bai ginen, elgar ezagutza aipatu dut, instantzia desberdinen martxan ezartzea, baina orain sartzen gira eskumenen aplikazioetan. Eta plan estrategikoak aipatu dira ostion Iruñatik, legez elkargoak behar ditu bere plan estrategikoak agintaldi hasiera untan bozkatu. Badugu mugikortasunen plana aipagai dena helduden martxoan. Zer nolako mugikortasun politikak Ipar Euskal Herri mailan, hor ere transbertsalitatea herritarren beharrei erantzuteko beharrarekin, badugu etxebizitza plana, eztabaida biziak sortzen ditunak gure aldetik ere, elikadura plana. Bon, hainbat, 21 politika publiko ditugu gaur egun Euskal Elkargoan, eta bakotsak behar du bere plangintza ondoko 6 edo 10 urten dako. Eta hortan ere, plangintza bakotsak baitu lehen atal biziki aberasgarria dena diagnostikoarena, eta lehen aldia da Ipar Euskal Herri mailako estatistikak ditugula. Datuen borroka aipatzen baitzen ostion beste manera batez, Google eta olako, guk ez ginuen erztare, piskat karikatura bat da, baina ez ginuen gure lujaldea ezagutzen. Ez ginen gai erraiteko, eta hori azken asteetan jakin dugu, gaur egun Ipar Euskal Herrian etxebizitzen eguneko 21 dela direla bigarren etxebizitzak utxak direnak egunerokotasunan edo urtean zehar minimoki 8 hilabete. Datu hori ez genakian, abertzale gisa larrikatzen ginuen eta guzti, baina ari gira deskubritzen zehazki gure herrietan, gure herri auzoetan eta Ipar Euskal Herrian zer gertatzen den eta zer nolako, ari gira dimentsio hartzen, zer nolako egoera du eta horrek aldatuko du ere gure politika egiteko manera, gure ikuspegia, egin nintuen ala ere ezagutzen dugu gure herria, uste dut gure herrietan mugildua girela eta ezagutzen dugula, baina olako txosten potolo batzu behatze hon horri aldeko txostena da mugikortasunen plana adibidez, baina kriston irautza kulturala da ere abertzale entzat, baina abertzale ez diren gehien entzat ere bai, beraz. Ondoko bi urteetan erronka horiek ditugu. Iduritzen zaut ere gobernantzari buruz alimaleko egin behar dugula. Gaur egun, ostioan erraiten noen, zentralizazio efektu bat izan da. Sortze fase horretan baginuen elgar ezagutzarako eta beharra. Baina gaur egun behar ditugu hainbat kontzeptu pausatu. Lurralde poloak antolatu dira, 10 zonalde antolatu dira, 7 zonalde antolatu dira, nun autetxean asamladak badiren. Eta hori dena agintaldi honetan gauzatu behar da. Herritarrek ulertu behar dute aldarrikatu duguna erregio edo eskualde erraldoiari begira edo departamentoari begira ez dugula errepikatuko Ipar Euskal Herri mailan. Autetxek ulertu behar dute ez dugula dena teknikari batzuen esku utziko. Eta bada sentimendu hori gaur egun ustaritzetik ateratzen naiz, 7.000 biztanleko herri batean, 70 langile ditugu, baina ukandut lehen esperientzia bat autetxe gisa 500 biztanleko makea herrian, bi langile genituen. Eta kulturalki, Euskal Elkargoan girerarik, 1200-1300 langileetako egitura batean, autetxeek noiztenka badute sentimendua urruntasun edo, eta pentsa herritarren aldetik nolako sentimendua sortzen alden. Beraz hori, iduritzen zaut plan estrategikoekin batean, baina gure erronka nagusia izanen da, haiten nuen asieratik errepikatzen dutan bezala hori Euskal Elkargoa urratx bat baizik ezta, beste horizonte bat ziburuz duan nahi dugu, baina ez balima dugu lortzen erritaren artean ulertarazten hori dela tresna egokia edo maila egokia politika publikoen garatzeko, ondoko urratxen esplikatzeko edo onartarazteko zailtasunak ukanen ditugu. Beraz, hortan ari gira, berez optimista bainaiz errango nuke kasik akatsik gabeko panela egin dutala hor, edo badakigu nondiren aldeziak, eta justuki horiek dira bilaka hasi behar desafio eta erronka, eta abertzale gisa gure proiektua eguneratzeko beharra dugu, egokitzeko errealitate instituzional berri hori. Baina, noski, goxe handiarekin ari gira eta ilusio handiarekin pentsatzen baitugu, existentzia horretatik lortzen ahalko dugula benetan erri eta elkargo maila artean erritarren beharrei erantzutea lehen bailen. Mil esker, Nikolas. Mil esker, Laurori, plazerroa delako zuek entzute eta plazerroa delako zuen bidelaguna izatea erri hau eraikitzerakoan.
Laburpen bat egingo dugu eta laburpenaren esaldi nagusiena uste du dela badugula sinesten ez dugun indarra ere eraldaketa abiatzeko. Josebak erakutsi dugu nola 10garrenan aidanez, 10garren legintzaldian Iruñan alkatetza lortu genuela, alkatetza aurrerakoia eta alkatetza abertzalea lehen aldiz. Eta testu ingurua esagutu, zainkak lurrean izanez, baina ambizioz aldaketa abiatu zutela. Bost irakasgai, erakutsi dizkigu irakaslea denez. Eta esango nuke gakoa dela, ba, lana dela, hasia ereitea, hasia ereitean datzala lanak, frutuak gu alkatetzan ez gaudenean ere, frutuak urrengo urteetan ere ematen dituelako gure hasiak. Aizpeak erakutsi digu zer den politika etikaz, morales eta gizarte ezberdinkeriei aurre egiteko lan egitea. Eta udalek nolako almena duten nitasunetik, txikitasunetik, gutasunera salto egiteko. Guztio batera udalak, herritarrak eta alderdi politiko, edo indar politiko desberdinak. Eta oinarrian beti egonda herritarrei entzutea eta herritarrak ulertzea. Orereta izan da, COVID-sasoian, besteak beste, erakutsi dutenak, udalak, erakunde txikienak izanik, erantzun handienak eman izan dituztela, ez ba? Eta horretarako aizpeak, nola ez, aldarrikatu du, erantzun handiak emateko baliabide handiak behar dituztela udalek. Iratxek beste alderdi bat erakutsi digu, eta sasoi honetan alderdi oso errelevantea eta garrantzitsua dena, oinarrizko behar izanei, era erresiliente batean, nola erantzun, zein garrantzia duten oinarrizko behar izanak asetzea momentu honetan tokitik eta tokiko baliabideekin udalak eta herritarrekin batera. Eta azkenik Nikolasek erakutsi digu Ipar Euskal Herriko egoera administratiboa oso desberdina izanik ere zein garrantzitsua den guztion arteko elkarlana eta zein indar duen elkar ezagutzeak eta gertutasunak. Gure herriak izango dituen desafio handiei aurre egiteko. Nik esaldi txiki batean laburtuko nuke eta da herritarrentzat eta herritarrekin udaletatik erronka kolosalei aurre egiten diegula. Mila esker Lauroi berriz ere parte hartzeko eta baditugu ja galderak. Zer baino lehen bai aipatu aurreko atalean galdera batzuk egon direla, baina aurreko atalean etzegoenez galderei bide mateko tarterik, badaude hainbat ekarpen jaso ditugunak, ba, feminismotik, hizkuntza normalizaziotik zein egintzatik, guztia jasodiko ditugu eta ekarpen horiek nola ez, ba, ongi etorriak dira, hausnarketa bideratzeko. Lehenengo galdea, aizpea zuretzako da. Horeretan nabarmendu da gauzak beste modu batera egin daitezkela. Eta horretarako erakunde eta herritar zein eragileen arteko harremana eta elkarlana ezinbestekoa dela. Eraldaketa eskala lokaletik eman beharko aldugu? Bueno, nik benetan sinisten dut, eta uste dut nire interbentzioa aipatu dudala, ez? Benetan sinisten dute udaletatik eta udalerrietatik eraiki daiteken horretan, eta ulertzen dut betik gorako, ez? Logika horretan, edo logika horretaz ari garenean, ba, udalerriak direla funtsezko eragileak, ez da? Eta beraz, bai, ulertzen dut municipalismoak ematen digula gertutasuna, ematen digula nolabait urratsak, ez? Eta eskaloiak alduntze prozesu horretan, ba, eskailerak igotzeko aukera ezin hobea, eta nire ustez funtsezkoak dira udalerriak eta udaletatik eraiki daiteken artikulazioa. Beste galdera bat iratzerian abilbotik egina. Nazioarteko konferentziek ezarritako helburuak aipatu dituzu. Hauek ordea gehienetan ez dira betetzen eta deklarazio hutsean gelditzen dira. Aldaketarako konpromiso politikorik ez dagoelako. Ean ordea uraren gestio publiko justu aipatu da. Konpromiso politikoa badagolako. Bal dago eragileen eta herritarren aldetik ere konpromisoa. Eta beraz, nazioartetik aldatu ezindakoak maila lokalean aldatzen hasi algaitezke. Bai, bueno, plataforma bat sortu zen eta urre bizkaieran, ba, gertu esan nahi dago baita, ez da? Urrea baita, ez? Baliozko zera, baina gertu bada. Eta plataforma hori sortu zen, eragile eta
bueno, ba, agente ekonomiko ezberdinen artean ere, zer gertatzen da, ba, pandemia garai honek ez dabela larreki laguntzen, egin izan ziren gauza batzuk, ez? Ba, besti bat sortu eben, egin izan ebesen mobilizazioak, Gernikan, Bermeon, lehenago esan nahi dut. Momentu honetan, ba, guzti hori ez da oso erreza gorpustea, eta beraz ez dakit noraino pultsu hori manten dezaken plataforma honek, adibidez, erabaki hain argi batekiko, segurazki, ba, uda aurretik gauzatuko dana, Bilbao Bizkaiako integrazioaz harinaz, hori ba, boskatu egiten da, boskatzen da kontseilu orokor baten, Busturialdeak 45.000 biztanle ditu, eta horiek ba, ordezkatuta daude, beraien ba, alkate eta zinegotzikin, zeintzuk kontseilu horretan parte hartzen duten, kontseiluko kide 22 hautatu gara, eta hautatu horien artean ba, EH Bilduk dauzkan boskak 6 dira, eta gainontzeakoak EAJak ditu, beraz ez dakidana da praktikan norarte eragin dezakeen kaleko presioak ba, horren aurrean, ez? Behar bada beste gauza batzuk sortuko dira, ni ez naz abila etorkizuna iragartzen, esan nahi dodana da, bai badagola sentipen bat justo kudaketa aldaketa horrekiko, baina ez dakidala norainoko eraginkorra izango dan hori, besteak beste gertutasunak enduko dalako, ez, seguraski zarratu egingo dira bertan dauden bulegoak ere, Bilbon albian egongo dira atentzioako bulego bakarrak, horrela funtzionatzen du Bilbao Bizkaiak, tira, badaude gauzak herritarrei eragiten dienak, eta ez dituztenak nahi, ez, da horren aurrean mobilizatzen dira. Hori nahiko izango da ugelditzeko, ba, nahiko nuke, benetan nahiko nuke, zerbait asmatzen badugu, ba, zoragarri, ez, baina ez da erreza gauzak horrela instituzionalizatuta geratzen direnean eta non estatutu batzuk aldatzen diren zeinetan esaten denez, hori gertatu da Busturialdeko urpartzuenkoan, gehiengoak erabakitzen badu baietz guztiak integratzen direla, ezetz boskatzen dutenak baita. Horren aurrean herritarrek zerbait egin dezakete, ba ojala, baina alkateok ezin dugu obligatuta geratzen garelako, ez? Tira, nahiko paradoxa da, baina egia da indarrasko daukatela herritarrek eta eragilek eta seguru ba, zerbait asmatzeko ba, kapasak izango direla edo garela daren artean. Mileske giratze, badugu beste galdera bat Nikolasi Irundik egiten diona Javi Garikanok. Ipar Euskal Herrian, bertako lurralde kohesioan urratsak ematen ari zarete estatuaren arazoen gainetik, Euskal Elkargoaren sorrerarekin egin moduan. Nola egin dezakegu Euskal Herriko 7 lurraldeak, 2 estatuen eta 3 erakundetzea gaindituz, lurralde kohesio bidez, elkarlan politiko eta instituzionala saretzeko? Galdera potoloa. Bai, eta aste burua beharko nuke hori erantzuteko. Ez, bai, funtsezko galdera bat da. Biltzez erantzuteko zailtasunak ukanen ditut, baina egia hiru entitate administratibo ditugula gaur egun, eta hori berritasuna da, ez dugula aski baliatzen nire ustez. Nafarroa eta EAen baduzi usaila hori, eta behar da ez aski, baina existitzen diren entitateak, asfalditik existitzen diren entitateak izanez, badute olako zekint, baina egunerokotasunean agertzen diren entitateak dira edo maila administratiboak dira. Euskal Elkargoaren kasuan eta iduritzen zaut mundua bertzalean ere ez dugula aski lotura hori egiten eta ostion zerrendatzen dituen hainbat abertzale bat ditugula turismoan, irigintzan, kulturan, hizkuntza politikan, gure erronka izanen da justuki abertzale diren horiei eta gure etxekoak direnak, ohartaraztea noiztenka, Pauerat, Bordalerat, Pariserat begiratzeko ordez, behar bada, Gipuzko alderat, mugikortasunen planean, ez da sekulan aipatzen, Tarnose eta Egolandesak aipatzen dira, beraz, iparaldeari begirata kokatua da, integratzen ditugu beste bi herri landesetakoak, beraz, Ipar Euskal Herrikoak ez direnak, baina sekulan ez da planteatzen Gipuzkoarekiko, adibidez, harremanik mugikortasunen planan, alta gure egunerokotasunean, ikusten dugu gaur egun mugen itxierarekin, ahunt normala eta zaigu hola jemanak izaitea. Nola erantzun, kriston bidea bada egiteko, ari gira arlo politikotik eta
iduritzen zaut praktika instituzionalek eta Euskal Elkargoaren sokerak irikitzen dituela ate batzu orai arte ahunt etxeak zirenak, eta ez ginen pentsatzen Ipar Euskal Herri gisa harreman batzu lotzen ahalko genintuela. Beraz, bide hori da diokatzeko eta aterabideak onki etorriak. Mila esker, Nikolas. Bueno, badago, Josebak lehen aipatu du nolako lan egin zuten energia alorrean, Iruñan, eta badago galdera bat, zuri zuzenduko dizut, Joseba, gazteleraz dago, erantzune, nahi duzun bezala, seria necesario elaborar ordenanzas municipales para implementar las políticas energéticas innovadoras? Sin duda alguna, y probablemente también Iratxe podría decir sobre esto más que yo. Yo creo que es el marco, es el de verdad la manera de, como ha comentado antes también Nicolás en su intervención, la manera de hacer país de abajo arriba y de llegar además a políticas desde el conocimiento de lo local que sea posible llegar a toda la gente. Claro, lo que no cabe ninguna duda también es que ahí nos vamos a encontrar dificultades muy grandes. Nosotros lo notamos en cuanto planteamos la posibilidad de crear una operadora energética en Pamplona. Enseguida tuvimos enfrente a la derecha. Tienen muy clara también cuál es su posición y cuáles son los intereses que defienden, ¿no? Y luego, como comentaba antes, hay seguramente también que crear un modelo de articulación que favorezca esto, porque nosotros y nosotras, insisto, nos encontramos dificultades enormes para hacer un encaje eficaz de una estructura como puede ser, en principio sencilla, como puede ser una operadora energética dentro de la maquinaria municipal, dentro de unas maquinarias que son muy rígidas, que tienen ya unas inercias muy grandes y en las cuales, pues bueno, pues este tipo de estructuras nuevas y en principio ajenas a la actividad municipal, pues pueden tener un encaje complicado. A nosotros nos costó prácticamente toda la legislatura, entre los recursos que nos pusieron, las dificultades que encontrábamos por parte de la derecha. La derecha, en cuanto tenía algún problema político, enseguida recurría al sistema judicial. El sistema judicial apoyaba siempre a la derecha y al final, como decía antes, pues se terminó la legislatura y prácticamente solo habíamos hecho conseguir un marco legal y nombrar una dirección. Y por eso antes, desde la autocrítica, decía que hay que articular sistemas más ágiles y más eficaces para integrar ese tipo de iniciativas que yo creo que sí o sí tienen que venir, venciendo todas las dificultades, pero yo creo que desde lo cercano, como decía antes Nicolás, es como mejor se gestionan las cosas y qué mejor que un ayuntamiento para conocer cuáles son las necesidades y dónde está la necesidad real entre la gente que peor lo está pasando, ¿no? Badago beste galdera bat, Iratxeri pasako diot, eta nahi baduzu Iratxe hau ere osatzeko aukera daukazu. Galderak dio Joseba Barriola Errenteriatik. Energia menpekotasuna eta energia fosilaren ekoizpenaren berapena eta energia berriztagarrien ezintasuna energia fosilak ordezkatzeko eta menpekotasun energetiko eta menpekotasun elikaduraren aldetik eta are gehiago. Energia gabe garraioa ez dela iritsiko gure herrietara, esan nahi du elikadura burujabetasuna edo gosea totala. Ez aldugu planteatu behar erdiguneko gauza bezala. Hau da, deshazkundea eta jende gazte helduan nekazaritza ekologiko burujaberako bide. Hau da, landalugerata ere emigrazioa. Eta badago ere beste galdera bat, aipatzen duena menpekotasun linguistikoa kapitalismo, patriarkatu edo ekozidio tandemean ez algenuk esartu behar glotofagia. Zaila, benetan. Lau horiek ez aldira zibilizazio krisiaren lau puntu kritikoak. Edarra erronka giratze. Bai, handiegia niretzat behar bada. Azkena ez dut ulertu, zintzoa izateko, beraz hori glotofobia edo ez dakit zer izan den, hori ezin dut erantzun, ez dakit ez da ondo zer den, beraz ikasiko dut, baina hori ezin dut erantzun. Bai, nik uste dut, aurrean dauzkagun erronka hauek eta batez ere erronka energetikoak denon bizimoduak aldatzera eramango gaituela. Dauzkagun ohitura gutxienez, hau da, gure bizimodua asko oinarritzen da mugikortasunean.
behintzat gure zonaldean. Nik ez dakit nola izango den gainontzekoen zonaldetan, baina esan dut Busturialdeak 16 udalerri hartzen dituela 45.000 biztanle, eta hortik 70%-ak populazio aktiboarenak Busturialdetik kanpo egiten du lan. Hori da mugikortasun behartu bat besteak beste. Ospitalak dauzkagu Bilbo inguruan, Galdakao Bilbo inguruan. Ikasteko zentruak, maila gorenekoak, baita ere. Orduan, aldatu beharko dugu asko, esan dugu baita ez da ez, elikadura, gure plateretara heltzeko, elikagaioiek milaka kilometro egiten dituztela, bertoko baserritarrak ari dira nekez, duintasunez euren soldatak lortzen, oso salneurri bajuak ordaintzen ditugulako produktuengatik, eta gure plateretara datozen produktu asko badatoz, zera, Txiletik, batzuk Asiatik, besteak, eta hango baserritarrek ere oso diru gutxi jasotzen dute euren produktuekiko. Hor, dumpin izugarria dago ekologikoa, ekonomikoa eta soziala. Beraz, argi dago niretzat behintzat, elikadura eta horrekin lotutako lanpostuak badirela nitxo bat. Behintzat gure herri honetan. Baina horretan administrazio publikoak eta ez bakarrik udalek goragokoek ere sinestu egin beharko dituzte eta beharrezko lanabesak jarri hori posible egiteko eta ez izateko zerbait erromantikoa edo ez dakizer nekazaritzan lan egitea, baizik eta izateko ogibide justu bat eta salneurri eta soldata duinekin. Nik horretan bat egiten dut, baina gauza asko aldatu beharko ditugula uste dut gure bizimodu eta gure kontsumo ohituretan bebai, mugitzekoetan baita ere, eta hor daukagu erronka izugarria, hasieran ez da izango erreza, inorentzat ere, ohituta gaudelako modu baten bizitzen, zailtasunak izango dugu, hortaz kontziente izan behar gara, baina aurre egingo dugu, eta seguru gainera nik uste dut, lortuko dugula hobeto bizitzea, posago bizitzea, estres gutxiagorekin, mugikortasun gutxiagorekin, lasaiago bizitzea, baina hori da, erronka global bat, tokitik erantzun beharko dioguna baita, eta non asko egin beharko dugun, danok, aizpearekin, 100%-ago, baliabide gehiago behar ditugula udaletatik. Baina hala ere, ez litzateke nahikoa izango, goragoko instantziek ere benetan honetan sinistu beharko luketelako. Baina bidea, egingo dugu, Asironek esan da den moduan, hau etorri datorrelako. Edo itzen gara, edo tupuste egiten dugu hormaren kontra. Txarria iratxe, mila esker. Badago azken galdera bat, Joseba zuretzako Inesek Tudelatik, eta dioena da, conseguimos gobiernos de cambio, pero ¿cómo hacemos para que vaya acompañado de cambios sociales que generen sostenimiento de las condiciones objetivas para generar un sistema sostenible y justo en nuestros pueblos? Bueno, pues esa es la gran pregunta, ¿no? Si yo tuviera una solución para eso, pues seguramente, no sé, estaría aquí no solo estas cámaras, sino las de la BBC también. En cualquier caso, yo estoy absolutamente convencido, aquí se ha visto además, que la política municipal es, entre otras cosas, la más encarnizada y la más dura. Antes hablábamos fuera de que, bueno, igual la política en Estrasburgo se vive de otra manera de como la vivimos nosotros en nuestros ayuntamientos. Creo que en todos, desde luego, en Pamplona la política es muy encarnizada. Y de ahí se deriva también la gran importancia que tiene, ¿no? Antes decía que construir los cambios desde abajo, yo soy irakasle y tengo muy claro además que los grandes cambios de la sociedad se gestionan, se empiezan a crear desde la escuela, ¿no? Creando ese tipo de sinergias y de cultura, ¿no? De cultura popular que favorezca luego el poder ir elevando y subiendo en esas escalas de que se hablaban antes en la sociedad. Yo creo que vamos por el buen camino. La sociedad siempre va por encima de las instituciones, por delante de las instituciones, y en Navarra también, y en Tudela y en Pamplona también. La sociedad siempre va por delante. Yo creo que hay un cambio en la manera de percibir la energía, de manera de percibir la sostenibilidad, la movilidad, etcétera, etcétera, que está ya de facto arraigada en la sociedad. Y en este caso concreto, y aunque suene muy duro decirlo, probablemente es la sociedad la que tendrá que tirar de las instituciones. Mi eskerri, Joseba, egia da, placer bat dela zuek laurok entzutea, eta politika eta udalgintza nola bizi duzuen barnetik, eta maitasunez ikuste ez da. Hemen utziko ditugu galderak, badaude gehiago sartzeko, baina ez dugu asti gehiago, ez dakite zuetariko norbaitek zerbait erantzi nahiko lukeen. Hemen usten dugu, mi esker lauroi benetan, eta mi esker ere
entzule eta ikusle guztiei. Hemen utziko dugu goizeko saioa, eta gogoratu nahi dizuet, hiruretan hasiko garela berriz ere bigarren panelarekin, bigarren panel hau izango da, beste herri honek duen beste erronka baten inguruan, osasuna, zaintza eta babes soziala, elkar zaintza oinarrian. Berriz ere mila esker eta arratsaldean ikusiko dugu elkar.